Gaur hemen bildu gara, horren larun batean, bilduko den ekitaldia eta zitezten deia egiteko. Hemen aurkitzen garen lagunok preso politiko hoia gara. 100 urteko espetxe historio eta esperientzia daramagu. Ez gutxi, kolektibo osoak batzen duen milaka eta milaka urteko esperientziarekin alderaturik. Urte luze horietan guztietan, Euskal Preso Politikoen kolektiboaren kide izan gara. Arrotasun handiz esaten dugu, asko baitiogu eskertzeko kolektiboari. Gertukoen eta herri osoaren berotasunaz gain, kolektiboa izan da aurrera jarraitzeko hauskoa, kemena eta indarra eman duguna. Gure duintasuna tinko mantentzen lagundu eta buruatik eramaten erakutsi duguna. Hamarkada luzez, baita sakabanatuta egon da ere, kide guztiok batera eztabaidari ekin diogu etengabe, eta ekarpenak egin ditugu ere. Estatuen gobernu desberdinek kolektiboaren aurka diseinatutako plan edota salbuespen neurriek aurre egin diegu eta porrotera bidali ditugu. Horregatik diogu une honetan zabaldu diren aukerak eta baldintzak urte luzeetako kide askoren borrokari esker izan direla. Kolektiboa beti aritua eztabaidan eta ekarpenak egiten. Udazkenetik ona, nazio askapen mugimenduaren estrategia egokipenak eta honek eragindako egoera politikoa eztabaidaren oinarritzat hartuz, une politiko eta historikoaz jabetuta, eztabaida luze eta sakona buru kolektiboak. Etxaiek ezagutako traba guztien gainetik ala nola komunikazioen interbentzio eta murrizketak, miaketak, toxikazio politika, damuketa eta xantaia eskaintza iraunkorra eta abar. Kolektiboa gai izan da beste behin ere eztabaida sakona burutzeko eta egoerak eskatzen duen adineko ardura erakusteko. Bere ildoa finkatzeko eztabaida amaitutzat zo badu ere, eztabaida honek berez iraunkorra eta dinamikoa izan behar duela jakitu. Bultzada emanez eta ekarpenak eginez prozesuari, kolektiboak bere ildoa definitu eta ezker abertzale osoarekin batera, bere burua kokatu du estrategia berregokitzean. Ondorioz, Euskal Presoek bere izaera kolektiboa agerian utzi dute berriro ere, eta gatazkaren parte zein ondorio izanik, kolektiboak prozesuan parte hartzeko duen eskubide osoa mahai gainean berrikutin ditu. Berrikitan, gara eta berria egunkarien bidez, kolektiboak bere mintzakidetza ezaguntzera eman du eta dagoeneko mintzatu zaigu. Antolakuntza berriaren berri emanez eta aro berrirako bere prestutasuna agertuz. Hala, eta muturreko egoerak altxatzen doazen enean, prozesuaren araberako urratsak emateko prestutasuna adierazi nahi kolektiboak. Borrokak ekarri du kolektiboa honaino, eta borrokak zabaltzen dizkigu ere askatasunaren batean. Egoera berriaren aurrean antolakuntza berri bat eskainiz eta interpelazio zein interlokuzio bideak zabalduz, irekitako prozesuan baldintza berriak sortu nahi ditu kolektiboak. Bide horretan hartutako erabaki sendoen berri eman nahi du kolektiboak. Bada, bere errebuz horretara etorri gara ona. Horretarako deitu zaituztegu. Jakitera ematen dizuegu datorren larun batean, ekainaren 2an, goizeko 11etan, Gernikako elai-alai aretoan, Euskal Preso Politikoen kolektiboak Euskal Herriari eta munduko herri guztiei bere eztabaidaren berri emango diela. Gernikan elkarrik ikusiko dugu.